Ongi etorriak gure lehendabiziko mahai inguru honetara. Mahai honen izenburua sexu nortasunak. Eta helburua, lortu nahi dugun helburua, beste begirada bat izatea. Hain zuzen, aniztasunaren begirada. Pentsatzen eta pentsatzen sexuarekiko galderak edo zalantzak berehala hasten dira. Ja jaio baino lehen, ja hasten gara pentsatzen. Zer izanen da? Neska? Ala mutila. Gero, jaio eta gero, izan daiteke, agian, izan daiteke, baita zalantzak izatea, beste motatako zalantzak. Ja lehendabiziko pertsonan edo, zer naiz ni? Nola ikusten, nola sentitzen dut nik nire burua? Edo nola ikusten naute? Baita izan daiteke. Esaten nizuen ja, jaio baino lehen zalantzak. Jaio eta gero, izan daitezke zalantzak batzuentzat. Eta beste batzuentzat ez, ziurtasunak edo. Orain aurkeztuko dizuet transexuala den gazte bat, Mikele. Ikusiko dugu bakarrik minutu bateko elkarrizketa, eta gero ja, mahai inguru honen izlariek aurkeztuko dizuet. Aux innocents, les mains pleines, je t'emmène lancer des médailles dans l'eau bleue des fontaines et cueillir à nouveau ces visions qu'on s'offrait autrefois comme des couronnes, ces visions qu'on s'échangeait pour se dire, pour se rappeler, je suis veilleur, tu es musée. Je veux sentir les feuilles de menthe craquer sous nos dents avec la chlorophylle qui s'échappe et te faire écouter le son de carillon que fait le claquement des drisses de pavillon contre les mâts. Mais c'est pour nous protéger, je t'emmène tout rejouer, peut-être tout perdre, mais peut-être aussi tout rafler, tout braquer, tout gagner. Après la nuit, avant le jour, et à travers les roselières, après la nuit, avant le jour, je t'offrirai les hautes lumières. Hamasei urte hauetan zerbait aldatu ahalko balitz, zer aldatuko zenuke? Uste dut ez, berriro errepikatuko nuke guztia. Hau da, ez nuen esango, ni alu bat berriro jaiotzen banaiz, alu bat izango dut ez. Ni transexuala izatea gustoko dut, hainbat gauza irakatsi dalako. Eskerrik asko. Ikusi duzuenez eta entzun duzuenez, Mikeli, nire paziente da, Mikeli transexualitateak asko irakatsi dio. Eta guk mahai inguru honetan, espero dugu ez bada gehiegi edo asko ikastea gutxienez zerbait ikastea. Eta batez ere gure burua pixka bat irekitzea mundu honetara. Orduan horretarako gurekin daude Edurne Kotx, Amaia Sagastibeltza eta Erika Salvatierra. Erika Salvatierra Katalinguneko sexologoa da. Katalingune da Nafarroko LGTB zerbitzu publiko. Bai? Orduan zu, talde horretan sexologo moduan aritzen zara. Zure aurkezpena eta gero ja aurkeztuko dugu beste izlari. Zure hitza. Bai, mila esker Maite, mila esker Osasungoa Euskalduntzeko erakundeari, gonbitea luzatu izanagatik. Mila esker etorri zareten guztioi, egia da pena bat dela horren gutxi egotea, baina espero dugu ere hemen gaudenon artean ere eztabaida polita sortzea, eta niretzat sexologo bezala benetan ohore bat da gaur hemen egotea, ze uste dut sexologiatik badugula denok zertxo bait ikasteko, eta osasun arlotik ere badugu, orduan elkarlanean aritzea oso garrantzitsua iruditzen zait. Hore bat da ere, emakumez beteriko mahai batean egotea, hala esan behar nuen zehala sentitu dut, eta Maia eta Edunerekin batera egotea ere, uste dut guztiok dugula asko ikasteko. Eta hasiko naiz pixka bat kontatzen niretzat eta sexologiatik zergatik den horren garrantzitsua sexu nortasunei buruz hitz egitea eta gehien bat pluralean hitz egitea, ez? Ze, sexu nortasunari buruz hitz egiten dugunean emakume eta gizonari buruz hitz egiten dugu, baina nik uste dut garrantzitsua dela singularretik pluralera abiatzea, ez? Eta azkenean aniztasun horretan guztiok kabida dugula erakustea nolabait. Esan beharra dago ere, esan bezala,
gaur kontatuko dudana niretzat baliagarria dela, baina ez dut ezer inposatu nahi, baizik eta, nire ikuspuntua helarazi, eta transexualitateari buruzko ikuspuntu bat edo ikuspegi bat ematea. Ez da bakarra, diskurtso asko daude gai honen inguruan, eta guztiak baliogarriak dira. Besterik gabe hori ere aipatzea, ze, uste dut garrantzitsua dela. Krisalis Euskal Herriarekin batera lanean hasi nintzenean, horrelako diskurtso bat eratu genuen, guretzat baliogarria dena, Edurne uste dut, Krisalis Euskal Herriako txikien errealitatea azaltzeko modu egoki bat dela, eta horretara gatoz, ea lortzen dugun. Hori, esatea ere gaur aurrei buruz hitz egingo dudala, sexu nortasuna jaiotzen garenetik hil arte dugun zerbait da, baina gaur aurretan zentratuko naiz, ze esan bezala, helduek badugu ere nolabaiteko kontaminazio bat edo ez, kulturakia ere egin gaitu modu batean edo bestean eta argi dugu Maitek esan duen bezala, ez, jaiotzetik ja neska edo, jaio aurretik ja ekografietan neska edo mutila izango garen imaginario bat eratzen hasten gara eta horrek ere azkenean eramaten gaitu, ez, bide batetik edo bestetik. Zorionez ere, lanean ari gara, bai feminismotik, bai LGTB mugimenduetatik, estereotipo hauek apurtzeko, ez, nolabait, eta bakoitza den bezalakoa izateko aukera, mundu honetan ere aukera hori izateko, ez? Eta horretan gabiltza, orduan hori argi uztea. Gero ere esatea, gai hauek oso berriak direla, eta zoritxarrez oraindik ez dela asko ikertu, baina, ikerketa gutxi batzuk badaudela, eta horietan ere, fijatu bar garela, ez, edo hasi bar garela ere pentsatzen, eta animatzen zaituztet hemen zaudeten hori ere ikerketarekin jarraitzea, oso garrantzitsua da, ez azkenean, eta osasun aldetik ere asko egin daitezke, eta diskurtso berriak ere eratu, orain arte daudenak, uste dut gara maila kontatuko digula, ez, baina, oraindik DSM-an eta sarturik dagoen egoera bat da, orduan nik uste dut ere garaia dela, despatologizazio horretan aurrera egiteko. Eta, pintzela batzuk emateko besterik gabez, ez daukagu tarte askorik, eta nik uste dut eztabaida ere oso garrantzitsua dela. Orduan, sexu nortasunari buruz hitz egiten dugunean, emakume edo gizon izateari buruz hitz egiten dugunean, zeri buruz hitz egiten dugu. Sexologiatik gauza askori buruz hitz egiten dugu, ez? Baina gehien bat, norberak duen sentimendu edo jakite horri buruz ari gara, ez? Azkenean, jaiotzen garenetik hil arte egiten gara emakume eta gizon, sexuazio prozesua deritzogunari buruz ari gara, ez? Azkenean, sexuatzea izan liteke nolabait desberdintzea, ez? Izaki oro desberdindu egiten gara besteengandik, desberdinak gara guztion artean, desberdinak gara emakume eta gizonon artean, baina desberdinak gara ere emakumeon artean eta gizonon artean, ez? Azkenean, guztio garelako anitzak eta guztiok ditugulako elementu bai maskulinoak, bai femeninoak. Hau da, ez dago emakume bat 100% femeninoa dena edo aldrebes, ez? Gizon bat 100% maskulinoa denik baizik, eta azkenean guztio garela bion eratzea, ez? Bai biologikoki, bai hormonalki, bai kulturalki ere, ez? Azkenean guztiok hartzen bai ditugu bi elementuak, eta guretzat, sexologontzat, hori da azkenean gure biografian aurrera egiten dugunean gizon edo emakume egiten gaituena. Sentimendu bat badugu, gorputz bat badugu, baina guk ere hartzen ditugu, ez? Elementu batzuk eta besteak integratzen ditugu, eta izan nahi dugun emakume edo izan nahi dugun gizona bihurtzen gara. Honekin ez dut esan nahi guztiok emakume edo gizon garenik edo sentitzen garenik. Esan bezala diskurtso asko daude zeinak esaten duten, batzuk ez dutela nortasun hori sentitzen emakume edo gizon bezala. Baina esan bezala, krisaliseko aurra hauek ezagutzean, nik ezaguera bat hartu dut, ez? Eta azkenean, sentimendu hori badugula, ez? Sentitzen dugula nolabait gizon edo emakume garela. Eta honek ez du esan nahi emakume guztiok sentimendu berdina dugunik, edo nolabait emakume berdina izan nahi dugunik. Baizik eta nik argi daukadala emakumea naizen, azkenean ikusten ditudan emakumeen artean edo emakumetzat ditudanen artean, nolabaiteko berdintasun batzuk nabaritzen ditudalako, eta aldrebes, ez? Gizontzat ditugunen artean nolabaiteko desberdintasunak. Baina horrek ez du esan nahi inolako diskriminaziorik izan behar dugunek gure artean, edo nolabaiteko balioak kendu behar diogunik, ez? Bai emakume, bai gizon izateari.
Azkenean, esan bezala, bai maskulinoak, bai femeninoak integratzen ditugu, eta gainera, sexuazio prozesu honetan zehar, hiru elementu garrantzitsu aipatu beharko genituzke, ez? Lehenengoa izango litzateke, elementu, nolabait esateko, genetikoa, ez? Azkenean, kode genetiko bat dugu guztiok, azkenean, gonada eta gene zehatz batzuekin jaiotzen gara, ez? Azkenean, ovuloa eta espermatozoide elkartzen direnetik, hasten gara nolabaiteko desberdintasun horiek pairatzen, eta elementu hauek garrantzitsuak dira azkenean gorputz bat eratzen dugulako, ez, elementu horiei esker. Bigarren elementu garrantzitsua lirateke hormonak. Azkenean, sexu hormonak ezagutzen ditugu, androgenoak eta estrogenoak, eta era berean guztiok izaki sexudun edo guztiok ditugu bai estrogenoak eta bai androgenoak. Egia da ere, maila desberdinetan izan ditzazkegula estrogeno edo androgeno hauek, eta ez bakarrik gizonezkoek androgenoak eta emakumezkoek estrogenoak, baizik eta guztiok ditugula maila desberdin batean, bai batak eta bai besteak. Hau badakizue ez, baina beti aipatzen dugun zerbait da, ez? Azkenean hormonek ere gure gorputza eragiten dute, ez? Modu batekoa edo bestekoa, eta gero amaiak kontatuko digun bezala, transexualitate egoeran dauden helduak edo nerabe helduek askotan erabakitzen dute haien gorputza hormonatzea, ez? Eta hormona hauekin ateratzen diren sexu karaktere sekundario horiek nolabait bideratzea alde batera edo bestera. Eta hormona hauekin garrantzitsua da aipatzea gure bizitzako 2 puntu. Bata litzateke haurdunaldiaren 5., 6. astea, eta ondorengoa guztiontzat ezaguna den nerabezaroa, ez? Edo gure gorputzetan aldaketa sakon bat ematen den une hori, ez? Gero sakonduko pixka bat honetan, eta aipatzea azkenik 3. elementu sexuatzailea edo litzatekela gizartea, ez? Azkenean izaki soziala gara, gizarte batean bizi gara, eta inguruak asko eragiten du guregan hori ukaezina da, ez? Baina esan beharra dago ere, testu inguru zehatzetan kokatu behar garela, ze momentuan bizi dugun egoera, Iruña batean 2017 urtean, edo Etiopia batean jaio izanak eragina desberdina izango dugu, ez? Edo 2017 urtean jaiotzea, edo 1480 urtean, ez? Azkenean, adibidez, beti jartzen dugun adibide bat, ez? Gaur egun, takoidun zapatak orokorrean emakumek jasten dituzte, baina erdiaroan edo gizonezkoek eramaten zituzten, azkenean nolabaiteko estatusa ematen zuelako takoidun zapatekin ibiltzea, ez? Eta azkenean, sozialki ere buelta ematen dizkiogula elementu hauei, baina azkenean bereganatzen ditugula, ze modu batean edo bestean sozialki oso influenziatua gaude, ez? Hori, pixka bat esatea elementu genetikoak, hormonalak eta gizarteak ezartzen dizkigunak. Gero ere, esatea azkenean hiru elementu hauek edo sexuazio prozesu honek egiten duena da azkenean aniztasuna sortu, ez? Sortzen gaituelako emakume eta gizon, baina guztion artean desberdinak, eta nik uste dut oso garrantzitsua den gauza bat, errepika ezinak. Ze, badakigu geneak inoiz ez ditugula berdinak izango, kode genetikoak, ez? Ovuloa espermatozoide elkartzerakoan varianteak asko direla, eta seme alaba desberdinak ditugunean ere ez direla inoiz berdinak, ez? Orduan nik uste dut garrantzitsua dela esatea errepika ezina garela, eta horrek ematen digula ere nolabaiteko guri pertsonalki, gure izateko modu horretan ere esatea ez naiz beste bezalako emakumeak edo gizonak, ez? Azkenean ni bakarra naiz, eta nik badakit nolakoa izan nahi dudan, eta nolakoa ikustea nahi dudan ere gizartearen aurrean, ez da? Pixka bat bueltatuz, haurdunaldiaren 5., 6. aste horretara, nolabait esan genezake puntu horretan hormonek garrantzi handia dutela, ze, indiferentziatu edo desberdindu gabeko gonada hori desberdintzen hasten da, eta hasten da eratzen ezagutzen duguna bulbatzat edo zakil eta barrabilatzat, ez? Orduan, hasten dira hor aldaketa batzuk sortzen. Badakigu ere genitalen artean ere
modu asko daudela, ez? Eta genital mota asko daudela. Bueno, de hecho, hainbat genital, hainbat pertsona munduan bezala, ez? Azkenean bakoitzak bulba edo zakia izan da ere oso desberdinak ditugulako, eta hor ere intersexualitate bat sortzen da, ez? De hecho, medikuntzatik ere askotan interbenitu egiten da txikitan. Gaur egun uste dut gero eta gutxiago egiten dela zorionez, ez? Azkenean, jaiotzen garen modukoak, eta gero norberak erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dugulako, ez, nolabait ere. Baina, 5., 6. aste horretan gonada indiferentziatzen hasten denean, nolabait hormona jario potente bat ere hasten da, gure gorputz osora heltzen, ez? Azkenean hormona horiek gure odolera ateratzen dira, eta badakigu odoletik gorputzeko atal guztietara heltzen direla, eta gorputzeko atal guztiak sexuatu edo desberdindu edo banatu egiten dira, ez, zentzu honetan. Eta guztiak diogunean dira guztiak, genitalak, oinak, belaunak, burmuina, eskuak, bularrak, eta bar, gure barne organo guztiak ere bai, ez? Azkenean, guztiek jasotzen dute hormona jario altuago bat, bata edo bestea, eta hasten gara gure gorputzeko estruktura guzti horiek nolabait desberdintzen, ez? Esan bezala gero ere nerabezaroan, bigarren hormona ola edo horrekin azkenean beste aldaketa batzuk sortuko ditugu, baina esatea ere nolabait badirela estruktura batzuk nolabait sexuatuak geratzen direnak ardunalditik, ez? Eta, hoien artean esan bezala, ikerketa batzuek digute, burmuina ere sexuatua edo desberdindua geratuko litzatekela. Noski, emakume guztiok ez dugu burmuin berdina, eta gizon guztiok ez dute burmuin berdina, ezta? Eta, beste ikerketa batzuek ere ari dute esaten ez direla horren desberdinak, baina puntu batean igual desberdinak lirateke, nolabait azkenean horrek eman diezakegulako nolabait nortasun hori, sentimendu hori egotearen, erantzuna edo. Esan bezala, hau bakarrik pintzelada bat da, ze asko dugu oraindik ikertzeko eta ezagutzeko, baina, nolabait, entzuten ditugun diskurtsoetatik eta ikertu diren gauzetatik abiatuta, ulertu genezake nolabait ere, sexuatua geratu daitekeela estruktura txiki bat, nolabait burmuinan estria terminalis deiturikoa, eta hortik abiatuta izan genezakeela sentimendu hori, ez? Bai emakume izatearena edo gizon izatearena. Esan bezala, honek hau ez da egi absolutu bat noski, baizik eta izan liteken zerbait eta azalpen batzuk emateko baliogarria zaiguna gehien bat ikusita txikitatik aurra hauek 2-3 urte dituztenetik hasten direla esaten aizu, zakila dudan arren ni neska naiz, ez? Eta nola 3 urteko hor batek daki zer den neska edo zer den mutila, inkluso gero Edurne kontatuko digu, baina haien alaba hitz egin aurretik ere hasi zen, ez? Aldarrikatzen bera neska bat zela. Orduan, pixka bat, buelta batzuk emateko honi, ez? Eta amaitzeko esatea hori, azkenean guk jaiotzen garenetik argi dugula, ez? Edo uste dugula argi dugula zer garen, eta 2 urteren inguruan lenguaiaren konkistarekin hasten garela esaten, ez? Eta guztiok esan izan dugu noizbait, ni neska naiz edo ni mutila naiz. Zer gertatzen da? Hemen gauden gehiengoari imaginatzen dut ez digutela inoiz kuestionatu ea neskak edo mutila garen. Ziurrenik bai kuestionatu izan digute ea nolako neskak edo nolako mutilak izan garen. Ze, estereotipoetatik gauden pertsonoi asko matxakatu izan gaituzte, ez? Ni bulbarekin jaio nintzen, emakumetzat katalogatu ninduten, kasunetan uste dut ongi katalogatu nindutela, ez? Nik nortasuna emakumezkoa dut. Baina bai matxakatu naute, ze, txikitan zuaitzetan igotzeko grina nuen, edo hilen motzara ematen nuen, edo oso maskulinoa nintzen, ez? Eta bai, alde horretatik igual matxakatu izan naute nolako emakume nintzen, baina ez didate inoiz zalantzan jarri emakumea nintzenik, edo neska nintzenik, ez? Orduan nik uste dut zaila egiten zaigula egoera honetan egonez garen pertsonoi egoera hau ulertzea, ez? Azkenean nola gorputz batean jaiota, nola beste gorputz bat, edo ez beste gorputz bat, ezik eta beste nortasun bat, ze horre ere, diskurtsoak ere nik uste dut aurrera egiten ari duela eta aldatzen ari dela, ez? Lehen gorputz okerrei buruz hitz egiten zen, ez? Eta, guk aldarrikatzen dugu nola baitere, ez dagoela okerreko gorputzarik, ez? Naiz eta batzuek sentitzen duten horrela, baina guretzat edo niretzat pertsonalki ez dago okerreko gorputzarik, baizik eta gorputz horren gainean egiten den begira da oker egon litekena, ez? Orduan, pixka bat ere pentsatzeko, ez? Nola
inoiz ukatu egin baligute gu emakume edo gizon izate horretan, ez, nolakoa ginen edo hori baldin baginen edo ez, pentsatzeko nola sentituko ginateke edo zer izango genuken barruan, ez, pixkat txiki hauen azalean jartzeko. Eta hori, azkenik ere esatea, txiki hauek ez dutela beraien burua transexualtzat, ez, edo transgenerotzat, ze esaten dutena edo aldarrikatzen dutena da, aizu, ni aluarekin jaio arren, ni gizonezkoa naiz edo ni mutila naiz, zuek ez duzu ikusten, baina hala da, ez? Eta txiki hauek behar duten bakarra da entzutea, ulertzea, maitatzea, eta, diren horretan laguntzea, ez? Bide lagun izatea, eta diren emakume edo gizon hori izaten laguntzea ere, bai. Eta, ja amaitzeko, esatea bakarrik bi gauza edo bi termino desberdintzea garrantzitsua iruditzen zaidala, ze azkenean nahasmendu handia egon da, eta LGTB mugimenduaren barruan ere bai, baina nahasmendu handia egon da zer den identitatea eta zer den orientazioa, ez? Azkenean identitatea da ni nor naizen, ni emakume gizon edo beste zerbait naizen, ez beste sentimenduren bat baldin badudan edo ez, baina ni emakume edo gizon naizen, nolako emakume edo gizona naizen eta nolakoa izan nahi dudan. Eta orientazioa litzateke nire desira, nire sexu grina edo desira hori nora bideratzen dudan gehiago, gustoko ditudan emakumeak, gustoko ditudan gizonak, edo gustoko ditudan biak, edo bakoitzak erabakitzen dugula, ez? Ze askotan, esaten da, gizon gehiek pluma dute, ez? Eta ja oso femeninoak direnez, eta ikusten badugu txiki bat oso femeninoa, handitan gehi edo homosexuala izango da, ez? Eta nik uste dut badela garaia bi hauek desberdintzen hasteko, ez? Azkenean gauza bat da zer naizen, eta beste da ze gustoko dudan. Eta esatea ere, desiraren orientazioa txikitatik ez dugula argi, baizik eta zahartzen garen heinean, ez? Jakiten dugun zerbait dela, eta 2 urterekin horrelako pistak ematen dizkiguten txikiek, askotan identitatearekin loturiko egoera baten, hau da, transexualitate egoera baten aurrean egon gaitezkela. Ez beti, ze, badirudi ere gaur egun, Krisalisek egiten duen lan handiarekin, badirudi gaur egun, futbolean jolasten duten neska guztiok mutil izan nahi dutela, eta ez da horrela. Horregatik benetan egin behar duguna da ongi entzun, zer kontatzen diguten, eskatzen dizkiguten demanda hauek ere ematea, ez? Zakiarekin jaioarren gonarekin jantzi nahi badu, zergatik ez, ez? Azkenean igual gona jantzi nahi badu bakarrik eta zoriontsu da gonarekin mutila izan da. Baina, agian ere beharrezkoa du bere sexu nortasun horretan adieraztea, ez? Eta gona erabiltzen du horretarako. Horregatik benetan garrantzitsua entzutea, begiratzea, ikustea, eta azkenean maitatzea, ez? Guztiok txikitan maitatuak izan ginen bezala edo garen bezala, azkenean maitatuak izatea, hori da garrantzitsua. Eta mila esker. Mila esker, Erika. Oso interesgarri izan da. Eta orain da, Amaiaren txanda. Amaia Sagastibeltza Irurzunen aritzen da pediatra moduan. Pediatra da. Egun guztiori, ni Amaia Sagastibeltza naiz, Irurtzu osasunetxean lan egiten duen pediatra, eta gaur transexualitatean osasun arloan zer egin dezakegun azaltzen saiatuko nahi. Nire hitzaldia honako ataletan banatu dut, talde bat gisaberatxo bat, ondoren osasun arreta zein unitatetan ematen den azaltzen saiatuko naiz, pediatria arloan zer egin dezakegun, helduetan zer egin dezakegun, eta ondorio batzuk. Hasteko, zer da transexualitatea? Zeri buruz hizketan ari gara, transexualitateaz ari garenean. Transexualitatea jaiotzean esleitutako sexua eta norberaren sentipenak desberdinak dituzten pertsonen ezaugarria da. Hau da, mutil itxuran jaio den batek neska dela sentitzen duenean, edo neska itxuran edo neskatzat genitali begiratuta eta hormoni begiratuta neskatza daukagun pertsona bat mutil modura sentitzen denean. Osasun arloan zergaitik hitz egin behar dugu transexualitateaz. Gaixotasuna da. Gaur egun garbi dago transexualitatea ez dela gaixotasun bat. Naiz eta oraingoz DSM-5 eta CIE edo GNS-10 barruan gaixotasun modura, buru nahasmendu modura sartuta egon genero disforia izenaren barruan.
gaur egun osasun arreta behar duen momentutik kodifikatuta egotea beharrezkoa da, orduan gaur hori liburu hauetan edo gida hauetan kode horiekin agertzen da. Dena den, gero eta gehiago dira despatologizazioaren inguruan dauden joerak. Alde horretatik, transgeneroaren osasunaren inguruan aritzen den nazioarteko erakundeak 2010an komunikatu bat igorri zuen gaixotasun modura tratatua izan ez edin eskatuz. Bestetik, GNS-aren edo CIE-ren 11. ediziorako transexualitatearen nasmendu etiketa hori kendu eta Z kodigo modura zirkatzeko proposamena ere badago. Hau da, osasunean eragiten duten faktore edo osasun arreta behar duten faktore modura izendatzea. Eta bestetik, Katalunian ja ari dira proposamen berriak egiten, adibidez 2016-2020 osasun plangintzarako sexu aldaketako tratamentuk egiteko psikiatren diagnostikoa derrigorrezkoa ez izatea eskatzeko proposamena egina dago. Hori dena kontutan harturik eta gaixotasuna ez izanagatik, osasun arretan gauza asko dauzkagu egiteko. Batez ere hori, pertsona hauei edo hauen familiei laguntza eman, babesa eman, eta tratamentua berri izanez gero horretan lagundu. Tratamentua, gaixotasuna ez den momentutik hasita ez dago sendatzeko tratamenturik. Baizik eta pertsona hauek batzuk behintzat ez denek, beraien buruarekin konforme egoteko edo beraien buruarekin gustora egoteko sexu aldaketa edo tratamentua nahiko dute. Orduan, noraino tratatu norberaren araberakoa izango da, norberak nahi eta behar duenaren araberakoa. Gaur egun, gai honetaz asko hitz egiten dugun arren eta gaur egun gero eta gehiago bai medioetan, bai osasun arloan, bai arlo guztietan hitz egiten dugunaren, aspalditik eta kultura eta momentu desberdinetan transexualitatearen gaia garatu izan da. Amurabikodan edo Mesopotamian hasita, bai Alejandrian, Sanskritoan, Elizan ere badaude zentsuratutako kasu batzuk edo badirudi zentsuratutako kasu batzuk badaudela, Afrikan, Amerikan, indigene, badituzte transexualitate egoerak izendatzeko besterako izenak ere bai. Nahiz eta transexualitatea hitza bera 1940tik aurrera erabiltzen hasi zen. Prebalentziaren inguruan ez dago adostasun handirik. Datu anitzak daude lekuaren eta inguruaren arabera. Dena den, badiduri orokorrean emakumeen kasuan, 20.000-55.000 kasutik bat izango dela egonen dela transexualitate egoera honetan, eta gizonezkoen kasuan 30.000-200.000 ingurutik bat. Dena den, 2015an Nafarroako Krisalis elkarteak argitaratu zuenaren arabera, 2 eta 16 urte bitartean 10.000tik kasu bat agertzen zen. Badirudi gutxietsita dagoela. Honen arrazoiak anitzak izan daitezke. Alde batetik, orain arte disforia egoeran edo ezin egon egoera hori sentitu dutenak bakarrik egon dira identifikatuta, eta bestetik, oraindik ere 2015ko Europako Erkidegoko diskriminazioaren txostenak argitara eman zuen modura, diskriminatuta edo baztertuta egon daiteken pertsona kopuru bat izan daiteke. Orduan, kasu asko oraindik azaleratzeko egonen dira. Osasun arretan ze baliabide edo ze daukagu egiteko. Garrantzitsuak iruditzen zaizkit osasun arretan sortu diren unitateak. Genero nortasunaren hastetako unitatea GNNU edo unati izena hartzen duten. Hauek, transexualitate egoeran dauden pertsonak artatzeko eratutako unitateak dira. Unitate multidisciplinarrak dira eta beharrezkoak izango dira pertsona hauei arreta integratua bermatzeko. Prevalentzia ez denez oso handia, garrantzitsua izango da gai honetan esperientzia duten pertsonak egotea, pertsona hauek ahalik eta laguntza handien eta ahalik eta babesa handiena lor dezaten. Unitate hauen eginkizunak batetik kasuak identifikatzea, bestetik balioespen psikopatologiko eta behar izanez gero tratamendu psikiatriko edo psikologikoa bermatzea, balioespen endokrinologikoa egitea eta behar izanez gero tratamendu hormonala ematea, balioespen kirurgikoa eta behar izanez gero ebakuntza egitea izanen dira. Arlo horretan gure inguruan, Osakidetzan, unitate hau gurutzetan kokatuta dago, 2009an sortu zen, eta bertan partaide modura psikiatra bat, psikologoa, endokrinologoa, zirujau plastikoa, eta beharren arabera bestelako espezialistak ere sartzen dira, ginekologoa, logopeda eta bat. 2013an
pediatriako endokrinologoa eta aurrekin aritzen den psikiatra ere sartu ziren taldean. 2015an 150 pertsona zeuden artatuak. Gaur egun 200 gora badaude uste dut bera. Pertsona hauek artatzeaz gain, garrantzitsua iruditzen zait transexualitate egoeran daudenei arreta integrala emateko gida edo liburuxka. Hau denok deskargatu dezakezuen gida bat da, bai Osakidetzako partaideak, bai berdindukoak, bai hezkuntza, bai Euskal Autonomia Erkidegoko bestelako partaidek eta bai Krisalis eta bestelako erakundek parte hartu zuten gida honen sorreran, eta bertan informazio asko dator hauen inguruan. Bai alde guztietatik nola hartatu ditzazkegun pertsona hauek. Osakidetzatik bideraketa egiteko garaian, bai lehen mailako arretatik, bai bestelako espezialitatetatik ere, bai endokrinologia, psikiatria, ginekologia, beste edozein espezialitatean lan egiten duen edonok eduki dezake unitate honetarako sarbidea, edo eska dezake unitate honetara bideratzea. Bertan, lehenengo arreta biderapenaren arabera psikiatra edo endokrinologo batek egingo du, eta gero beharren arabera bestelako espezialistek parte hartuko dute jarraipenean. Haurren kasuan ere, kasua bai hezkuntzan, bai berdindun, bai pediatrian identifikatua izan daiteke, eta aurra eskola umea baldin bada, gurasoak joanen dira unitate honetara, hasiera behintzat, eta aurra nerabea aroan baldin badago, nerabea bera joanen da unitatera. Nafarroko kasuan, unati daukagu 2011an sortua, eta momentuz endokrinologia eta nutrizioko unitateen barruan sartuta dago. Bertako partaide modura osasun hezitzailea, psikologoa, psikiatra, endokrinologoa, pediatriako endokrinologoa eta beharren arabera zirujaua, dermatologoak, ginekologoa edo bestelako espezialistak ere aritzen dira. Bertara bideraketa egiteko endokrinologiako konsultaren bidez egin dezakegu, bai aurren kasuan, bai helduen kasuan ere. Bertan lehenengo arreta osasun hezitzaileak egingo du, bertan funtzionamendua azalduko dira pertsonari berari edo aurren kasuan gurasoei, ondoren psikiatrak edo psikologak egin beharko du diagnostiko, eta ondoren endokrinologoa edo bestelako espezialistek egingo dutela. Pediatrian transexualitateen gaia ez da oso erraza. Galdera asko dauzkagu egiteko, eta urrengo diapositibetan galdera hauei erantzunak ematen saiatuko naiz. Nola susmatu dezakegu transexualitate egoera baten aurrean gaudela? Noiz bideratu behar ditugu unitatera? Aurrera eta nerabeen artapena nolakoa izango da unitatean? Noiz egin gizarte iraganbidea? Eta tratamentua? Zein tratamentu eta noiz egin behar ditugu? Arlo honetan, lehen arretako pediatren funtzioa oinarrizkoa izango da. Hauek izango direlako normalean detekzioko puntu. Transexualitate egoeran dauden pertsona gehienak ja ume garaietatik azalduko dute beraien sentimendua. Egia da, pediatroi kosta egiten zaigula askotan jakitea 2 urteko ume batek esaten duenean neska naiz edo mutikoa naiz zer den benetan jakitea. Orduan, pediatro bai jakin beharko genukela nolakoa den identitate sexualaren garapena. Aurretik Erikak esan duen bezala, identitate sexualaren garapena jaiotzetik edo jaio aurretik ere hasten den fase bada, evoluzio bada, eta aurraia 2 urtetik aurrera, edo hezkuntza gaitasuna duen momentutik aurrera gai da bere sexuarekin identifikatzeko. Ni neska naiz edo ni mutila naiz. Lehen arretako pediatron eginkizunak honakoak izango dira. Gehien bat, eta Erikak nabarmendu duen modura, aurrari entzutea. Berak esaten duena entzun, errespetatu eta bere nortasuna garatzeko laguntza ematea. Inongo eraginik eduki gabe ez alde batera ez bestera. Bestetik, familiarekin ere lan handia egin beharko da. Garrantzitsu izango da arlo honetan, familia informatzea, familia entzutea, lasaitzea eta zalantzak argitzen saiatzea. Alde horretatik, garbi gelditu behartzai ere, ez dela derrigorrezkoa momentuan eta presaka erabakitzea umearen sexua zein izango den. Hori denborak eta umeak berak azalduko digu garapenean zehar. Alde honetatik, garrantzitsu iruditzen zaite ere, familiak elkarte ezberdinekin harremanetan jartzea, bertan, egoera berdinean dauden familiekin harremanetan jarri daitezkelako, eta horrez zalantzak argitzen lagunduko dielako. Bestetik, beste eginkizun bat unitatera bideratzea izango da, behar den momentuan, eta nerabezaroa, inflexio puntua edo garai garrantzitsua izango da. Nerabezaro garaian, aurra, 2. mailako sexu karakterea garatzen hasiko den momentutik, eduki dezaken nahigabea edo eduki dezaken deserosotasuna areagotzen joanena. Momentu garrantzitsua izango da, aurra aztertzeko
sentimendu hori edo transexualitate egoera hori mantentzen dela jarraitzeko eta tratamenturen bat behar bali badu ere momentu hori egokia delako tratamenturen batekin hasteko. Bestetik, beste eginkizu bat, bai familia medikuari bai bestelako espezialisten informazio egokia pasatzea izanen da. Guk 15 urte arte paziente hauek edo hartatuko ditugu pertsona hauek, hortik aurrera ja, helduen arora pasako dira, orduan, helduen medikuak ere jakin beharko dute noren aurrean dauden, pertsona horiek ere eroso senti daitezken konsultan. Ez daitezen inondik ere sentitu, ez diren bezala, edo medikuak ere jakin dezake noren aurrean dagoen, eta tratamendurako edo ondorerako ze perspektiba edo ze aurrikuspen dauzkan pertsona horren. Orduan, galdera ezberdinak egin dezazkegu, nola sosmatu transexualitatearen aurrean gaudela. Panpinekin jolastu nahi duen mutil bat transexuala da, mutilekin jolastu nahi duen neska, mutila izan nahi dut dioena, neska gustoko dituen neska, hau transexualitate egoera baten aurrean gaude? Ez, transexualitate egoera baten aurrean jaiotzak berak esango du zer den, ez nahi dut baizik eta naiz, ni neska naiz, ni mutila naiz. Jaiotzen izendatutako sexuarekin bat datozen rulak ukatuko ditu, eta horrek egonezina sortuko dio. Ezaugarri fisikoekiko ukazio edo egonezina eduki dezakegia da honetan, inguruko laguntzak ere edo inguruko babesak ere eragina edukiko duela. Aurra den bezalako onartua eta maitatua sentitzen bali bada, baliteke egonezin hori ez sentitzea edo gutxiago izatea. Egonezin afektibo eta soziala ere sentitu dezazke, eta askok sentitutako sexuarekin bat datorren izen bat ere pentsatu edukitzen dute. Klinika hau guztian, erabezare garaian areagotu eginen da, horregatik garrantzitsu izango da puntu hau. Noiz bideratu behar ditugu unitate berezi hauetara transexualitate egoeran dauden aurrak. Unitate hauen helburuak batetik diagnostiko egitea, bestetik jarraipena, tratamentua eta laguntza eskaintza izango dira. Normalean, hasieran gurasoak bidaliko ditugu bertan informazioa jaso dezake. Ume garaian, urtero gurasoekin ebaluazio bat egitea garrantzitsua izango da hauen evoluzioa aztertzeko eta zalantzak argitzeko. Eta gaztea edo nerabea pubertaro seinaleak ematen hasten denean orduan bideratua izango da. Bertan tratamendua nahi edo behar izan ez gero endokrinologoak aztertu dezan. Bestetik edozein momentutan aurrak edo familiak eskatzen badu egonezinak eragindako sintomak dauzkalako, antsietatea, depresioa, eskolarazo, gurasoekin arazoak edo bestelakoak, bideratu daiteke eta bertan arreta jasoko du. Orain arte, ikerketa ezberdinek erakutsi dute transexualitate egoeran dauden aurretan nerabeek buru osasunaren arazoak edukitzeko probabilitate handiagoa dutela, batez ere gizarte iraganbidea egin ez badute edo onartuak sentitu ez badira, disforia egoeran balin badaude. Bai portaera arazoak, bai autoestimo arazoak, bai antsietatea, depresioa, anorexia, eskola jazarpena, baita suizidioa ere. Bestetik, azken ikerketen arabera, bai pediatrixen 2014an argitaratutako Anelu Gabrien ikerketa, edo bai pediatrixen 2016an argitaratutako ikerketen arabera, gazte hauek edo nerabearek bai tratamentua nerabe garaian edo bai familiaren babesa jaso balin badute, ondoren eduki dezazketen bai buru arazoak edo antsietatea, depresioa eta bar, transexualitate egoeran ez dauden pertsonen maila berean kokatzen dira. Hau da, babesa eta laguntza jasotzen bali badute ez dute zertan bestelako ondorio hori jaso. Bestetik, beste aldetik, ikerketa desberdin batzuek diote, hau garaian identifikatutako transexualen 6,25 zifrak ezberdinak dira, mantentzen direla helduaroan. Hau da, haur garaian identifikatutako asko gero direla mantentzen. Bai ordean erabezaroan identifikatu den erabezaroan sentimentu berdina mantentzen duten gehiengoa helduaroan ere mantenduko dute. Ikerketa hauen ondoriengatik itzulezina ez den tratamendurik ez da egingo nerabezarora arte. Orduan, zalantza asko eduki dezazke. Goien artean, noiz egin behar da gizarterako iraganbidea eta tratamentua. Lehen komentatu dudan modura eta tratamentu itzulezinik egingo nerabezaro aurretik. Tratamentuen inguruan, aurre edo nerabe garaian, alde batetik bizitza errealaren esperientzia edo gizarterako iraganbidea izango dugu, hau noiz egin norberaren eta familiaren araberakoa izango da. Ez dago gidarik edo ez dago pauta zehatzik noiz egin bideo edo noiz egin
noiz egin eraldaketa hori argitzen duen. Norberaren araberakoa edo familiak ikusten duenaren araberakoa izanen da, eta zalantzak edukiz gero, bai unitatetako psikologo psikiatrek lagundu dezakete pautak nola eman eta fasean nola eman esaten. Eta bestetik hormona bidezko tratamendua izango dugu. Tratamendu honek bi fase dauzkalarik. Alde batetik pubertaroa geldiaraztea, GnRH-ren analogoen bidez, eta bestetik tratamendu gurutzatua edo sexu hormonak ematea, hau testosterona eta estrogenoen bidez egingo dela. Tratamendu hauek egin aurretik, garrantzitsu izango dela, aurrak ez duela gaixotasunik argitza, hau da, transexualitate egoera baten aurrean dagoela eta ez sexu diferentziazio edo bestelako hormonen arazoen aurrean. Lehenengo fasea, komentatu dudan modura, GnRH-ren analogoen bidez eginen da, eta honen bidez, pubertate biologikoa edo hauen ezaugarri biologikoak blokeatzea lortuko dugu. Horrela, nerabezarea aroan, bigarren mailako sexu ezaugarriek eragin dezaketen deserosotasun maila hori gutxitzen laguntzeko. Fase hau, tanerren bigarren fasean hasiko da, hau da, nesketan titiburua garatzen hasten direnean eta mutilen kasuan testikuluen barrabilen tamaina 4 mililitrotik gorakoa denean. Eta triptolerina zetato edo bekaperskin modura ezagunagoa den tratamenduarekin eginen da. Eta tratamentu hau 16-18 urte arte mantendu beharko da. Normalean erabil-desiragaitzak oso txikiak dira. Tratamendu honen inguruan ere aldeko eta kontrako iritziak daude, aldekoek komentatzen dute disforia hobetzen duela bigarren mailako sexu ezaugarri horiek gutxitzarekin batera, eta baita ere ondorengo tratamentuek ez direla hain agresiboak izango aurretik bloke hori lortzen bali badugu. Bestetik kontrakoek komentatzen dute antinaturala dela edo azkenan evoluzio natural hori mozten dugula eta horrek ondoren eduki dezazken eraginak ez ditugula oraindik asko ezagutzen. Bigarren fasea sexu hormonen bidez egingo da, bai emakumezkoetan estrogenoen bidez edo gizonezkoetan testosteronaren bidez, eta hau 16 urtetik gora ematen da. Tratamendu hau egin ahal izateko gutxienez 6 hilabetez transexualitate egoera hori mantentzen dela ziurtatuta egon behar da. Emakumeen kasuan estrogenoak erabiliko dira honetarako, batez ere 17 beta estradiola, eta gizonezkoen kasuan testosterona zipionato edo enantatua. Tabla honetan laburbituta agertzen dizuet aur garaian ematen den tratamendu guztia. Bestetik, Nafarroko datuak komentatuz, 2005an argitaratutako ikerketa baten arabera, 2011an unatin 12 haur edo nerabe aztertu ziren, hauetatik gehiengoa emakumeak. Kasu hauetan, 4 kasuk ez zuten konsultetan jarraitu, 3 kasu ebaluazio fasean daude oraindik eta 5 jarraipenan edo tratamentuan jarraitzen dute. Gurutzetanko kasuan, 2013an elkartu zen pediatria unitatera, eta 2017 arte endokrin eta psikiatrien artean 12 haur edo gazte hartutu dituzte, eta psikiatrian 6 edo 8 ebaluazio fasean daude. Tratamenduan 3 nerabe daude, analogoekin, oraindik tratamendu gurutzaturik ez dute hasi, eta momentuz denak pozik eta jarraipen egokiarekin segitzen dute. Tanner 4 fasean dagoen pertsona batek ez du tratamentua hartu nahi izan eta errespetatua izan da. Eta momentuz ez da eragin desiragaitzik ikusi. Helduen kasuan, lehen komentatu dudan modura, bai edozen espezialista, bai famili mediku, bai edozen espezialista, egoera honetan dagoen pertsona batekin harremanetan dagoenean, bideratu dezake unitatera bertan hartatu izan dadin. Unitate hauen helburua, batetik diagnostiko egitea, bestetik ebaluazioa eta tratamendu egitea izango dira. Diagnostikorako azterketa psikologikoa derrigorrezkoa eta beharrezkoa izango da psikologo edo psikiatraren bidez. Bestetik tratamenturako, bai Nafarroan, momentuz nazioarteko bidak erabiltzen direnez, tratamentu hormonala hasia izateko bizimodu errealeko esperientzia urte bat, 2 urtez mantentzen dela ziurtatu beharko da. Osakidetzako kasuan ez diote horri inbesteko garrantziarik ematen eta tratamendu atzeratzeak eragin gehiago eduki dezazkela baloratuz, tratamendua edozen momentutan hasi diteke. Helduen kasuan, tratamendua eraginkorra da eta orokorrean persona hauen gogobetasun maila ere handia da. Hala nola emakumetan 180 inguruko eta gizonezkoetan 187. Damua oso eskasea delarik. Helduen osasun arretan,
tratamentuak 3 fase eta laugarren bat gehitu. 3 fase ditu orokorrean. Batetik balioespen psikologikoa eta gizarterako iraganbidea, bestetik hormona bidezko tratamentua, tratamentu kirurgikoa eta bestelako bat. Lehenengo fasean lehen komentatu dugun modura, psikiatra edo psikologoak diagnostikoa baieztatzea beharrezkoa izango da momentuz behintzat DSM-5 edo CIE edo GNS 10 kodigoen arabera. Hormona bidezko tratamentua emateko derrigorrezkoa izango da diagnostikatu egote eta 18 urtetik aurrera emango da tratamentua. Aurretik bestelako gaixotasunik ez dagoela bermatu beharko da eta kontraindikazioak batez ere, tratamentuak eduki dezazken ondorioengatik izango dira. Helburua barne hormonen maila gutxitu eta sentitutako sexuaren araberako bigarren mailako sexu ezaugarriak eragitea izango da. Baimen sinatua derrigorrezkoa da eta tratamentu hauen eraginkortasuna norberaren genetikaren araberakoa izango da. Maximoa edo eragin maximoa 2 urte bitartean lortuko delarik. Emakumeen kasuan estrogenoak eta antiandrogenoak erabiliko dira, gehien bat, eta gizonezkoen kasuan testosterona. Hauen inguruko datuak, linguiskan badituzenez, azkarri honen naiz. Bestetik, hormona bidezko tratamentua jasotzen duten bitartean, lehenengo urtean 3-4 hilabetero azterketak egin beharko dira, eta bigarren urtetik aurrera 6-12 hilabetero bizitza guztian zehar. Hirugarren fasea, tratamentu kirurgikoa, hauren norberaren erabakia izango da tratamentu kirurgikoa jaso edo ez. Itzulezina da, eta tratamentu kirurgikorako oinarrizko edo baldintzak izango dira transexualitatea unitatean identifikatu egotea eta 18 urtetik gora edukitzea. Eta helburuak sentitutako sexuaren araberako bigarren mailako sexu ezaugarriak lortzea izango da organoen funtzioa mantendu. Emakumeen kasuan, bularren ebakuntza egin liteke, mamoplastia, protesi bidez edo lipofilinaren bidez, baita genitalen ebakuntza ere, eta gizonezkoen kasuan ere mastektomia eta genitalen ebakuntza. Bi kasuetan, gonaden erauzketa ere kasu batzuetan beharrezkoa izango da, bai gaiztotzeko eduki dezaketen arriskuagatik, eta baita tratamentuaren eragin desiragaitzak eragotu. Honetarako gutxienez 12 hilabetez hormona bidezko tratamentua jasoa izan behar dute, eta persona ongi ulertu behar du tratamentuaren eraginak zein izango diren. Bestetik, egia da, bestelako tratamentuen artean, ugalkortasunaren inguruan, oraindik ez daudela datu asko, gauza nahiko berria delako, egia da persona asko heldutasunean umeak edukitzeko nahi eduki dezaketela. Orduan, hau, hormona edo ebakuntza egin aurretik jakinaraztea egokiagoa izango da, zenbat eta aurreratuago egon tratamentua, ondorengo emaitzak eskasagoak izango direlako. Baude metodo ezberdinak, ugalkortasuna bermatu ahal izateko, nahiz eta hori ere, estatuaren legeen araberakoa izango da. Bestetik, ahotsaren inguruan ere, tratamendu hauek hormona bidezko tratamendu ahotsa eraldatzen duten ez ja persona helduengan batez ere, logopedia edo bestelako laguntza jaso dezazke. Psikoterapia ere behar izan ez gero, eta hilaren tratamendu ere eman daiteke. Helduen kasuan, Nafarroan 2012an argitaratutako ikerketaren arabera, 35 heldu hartatu zituzten, 25 emakume eta 10 gizonezko. Eta kalkulatutako edo estimatutako intzidentzia ere kopuru berean egongo litzake. Beraz, suposatzen zen garai horretan, identifikatuta zeudena Nafarroan egon litezken kasu gehienak. Bertan ikusten duzu, nahi bali moduzu gehiagin luzatu gabe, tratamentu hori ikerketari nahi bali moduzu irakurri, irakurri zen ezakete. Eta ondorio bezala edo labur bilduz esan, garrantzitsua iruditzen zaidala, osasun arretan lan egiten dugunok gaia ezagutzea, garrantzitsua izanen delako bai kasu baten aurrean gaudenean identifikatu ahal izateko, bai nora bideratu jakitea eta zein laguntza dauzkaten edo zein baliabide dauzkaten azaltzea, persona eta familiei batez ere babesa eta laguntza eskaintza eta zein tratamentu aukera dauzkaten ere argitzea. Eta, eskerrik asko dugu eta barkatu. Oso interesgarria, eta pizkat luzatu oso interesgarria. Orain arte ikusi dugu sexologiaren aldetik zenbait kontzeptu ezberdinak,
Erikarekin eta Amaiarekin ikusi dugu gure partetik osasun arloan zer egin dezakegun, eta bai Erika, bai Amaia biak aipatu dute zenbait aldiz ze garrantzitsua den edo ze garrantzizkoa den familiaren rola. Horregatik gure hirugarren hizlaria izanen da Edurne. Emozioen mundura gu eramateko. Edurne Kotx Krisalis Euskal Herriko kidea da eta 3 seme-alaben ama. 13 urteko bulba duen alaba, 11 urteko sakila duen semea eta 5 urteko sakila duen alaba. Amaren alaba. Vale. Bueno, egunon. Esan bezala, interbentzio ostean bideotxo motx bat erakutsiko dizuet. Eta, biluztu aurretik esan Krisalis Euskal Herriako partaide naizela. Krisalis elkartea sortu zala jada ondala 4 urte, estatu mailan. Duela 2 urte 2015ean sortu zen Euskal Herrian, 8 familik sortu zuten, eta gaur egun 40 inguru gaude Euskal Herrian, eta estatu mailan 500 familia gaude. Gero igual sartuko gara Amaiak eman dituen datu batzuetan, baina Amaiak emandako datuak dela urte desetekoak dira, gaur egun ja beste datu batzuk daude, beste ikerketa batzuk daude, eta neba usue, gero Erikarekin batea, argituko ditugu. Gure abentura 3. haurdunaldiarekin hasten da, 5. hilabetaren bueltan edo, ekografia bat egitera joan eta umeari zakila ikusi ostean medikoak mutila zetorrela esaten digutean. Nere zusteko txiki baten ostean, nik sentitzen nuelako neska nuela, esaten digute ondo atorrela, osasuntsu azten ari dela eta konten ateratzen gara. Ordutik aurrea, berala gure imaginarioan irudikatzen dugu mutile horren irudia, eta horrela zabaltzen dugu, familia, lagun artean, mutilaren etorrera, eta hoxe. Jaio aurretik hori, izenaren aukeraketan ere gauza kurioso bat gertatzen zait. Aurreko alaba eta semea daukat aurretik, 3. aurretik, aurrekoekin oso garbi etorri zitzaizkidan bizenak, eta 3. honekin ez zait etortzen, bueltaka, eta pixka testu azkeneko momentuan erabakitzen dut izenen esanaietara jotzea, da hortik etortzen zitzaidan baten bat. Eta, Euskaltzaindiako izendegi zerrendetara jotzen dut, eta aurkitzen dut Bernat izenekoa, Beñat, hartza edo gerlari eta indartsua, esanaia duena. Eta hoxe iristen zait, eta hoxe jartzen diot, Beñat. Jaiotzen da aurra, oso azkar, oso indartsu, berara konturatzen gera asmatu dudala izenarekin. Eta 2 urteak arte, gainontzeko umeak bezala azten da, bere gauzekin. Eta 2 urtearen bueltan jada, azten da bere berezitasunaren, bere zantzu batzuk ematen, pista batzuk ematen azten da. Oraindik ez hitz egiten, noski. Baina Nikola buruan dudan lehenengo irudia, Donostitik paseoan genbiltzala, eskua manda nuen aurra, eta batean tiroi bat eman zidan, eta behiratu nuen, eta geratu zen ezkongaien nesken eskaparate bate, behida, aurpegi flipatu batekin, hori berak egia da, printzesen ipuinetan eta ikusten zituen soinekoa liruratu aurpegiarekin, ez? Hortik ostatu zitzaidan mugitu nuen. Eta hortik aurre egia da, etxean genituen ipuin guztietatikan, arroxenak, konposioenak aurkeratzen zituen, beti pertsonai femeninoekin identifikatzen zen. Badugu mozorro kutxa handi bat, eta bertan denolako mozorroak ditugu, Peter Panenak, Spiderman, bakeroak, indioak, printzesak, maitagarriak, beraz sikula santan ez zuen ipatutako lehenengoak aukeratzen beti, printzesenak, eta neskekin identifikatzen zituenak. Sevillarenak, joaten zen kalera Sevillana zea batekin, eta, Gero ere, bere altxorrak eta bere jostailu gustokoenak ziren
erraztunak, makillajea, pitxiak, eta hor, nolabait ez dakit nori lortu zuen norbaitek oparitzea olako kutxa roxa konpoxo bat ere, eta hortxe gordetzen zituen bere altxor guzti horiek, eta horrekin lo egiten zuen, bueno, izango baliz bezala, bere altxorra zen, ez? Bueno, genera matortzen zanean etxera, nera mak beti ematen ditu errazun pilo bat eta kollarak eta horrela, eta bere ala joten zan korreka, amona. Eta, bueno, amona, ez dakit nola sartzen zuen, oraindik ez zuelako hitz egiten. Baina belatxek entzen zizkion, zeak, erraztuna, pitxia, belarritakoak, bueno, nera izpat normalean takoi duen zapatak erabiltzen ditu, eta bere ala ere ikusten zuenean takoiak kendu, eta antxibiltzen zan takoiekin, 2 urte zituela. Eta, bueno, guk ikusten genuen graziara askorekin, eta ez genion garrantzia handierik ematen. Eta gainera, harrotasun puntu batekin begiratzen genuen. Uste genuelako bere alde femeninoa garatzen ari zela, eta ona zela berarentzako. Ez den bida, ze ondo. Seme bat hain femeninoa, harro ez. Eta, bueno, horrela ibili ginen, eguneroko jasteko ordua jasangaitza bilakatu zen arte. Guk nire kuadrian badut 2 urte gehiago dituen mutiko, egun berdinen jaio zen mutiko bat. Laguna semea 2 urte lehenago jaio zen, eta arek ematen zizkian arropa guztik, eta ni esan, bueno, jazta. Nik erosketarik ez dut egin behar. Eta badut arropa guztia, bueno, beinatek ez berehala jakinarazi ziren arropa hori ez zuela jarriko. Oraindik ez zuen hitz egiten, jarraitzen dut esaten ez duela hitz egiten, Negarra egiten zuen egunero arropa horiek jazten genizkionean. Txandalak gorroto zituen, arropa ilunak, bueno, bere aizparen gelara sartzen zen, soinekoak etzen zizkion. Bueno, iritsi zan momentua negoziaketa bat egin behartzela, ikusten genuen hain negarra horien sakona zela, ez, saketen genuen, jantzi zatu nahi duzuna, hemengo arropa, eta gainetik nahi bauzu soineko batekin. Guri ez zaigu asiola. Eta horrela juten zen. Horrela hasi zen eskolara juten, soinekoekin, baina soineko ezin printzesenak, zibilenarenak, oso deigarriak ez, baina bera horrela juten zen, konte. Hasi zen eskolan, 3 urte hendik bete zituela, azaroaren amaierakoa delako. Eta, ja hortik aurrea, hasi ginen pixkat ikusten, bazituela horrelako antxitate santzu batzuk, eta ulertzen ez genitun jarrera batzuk, ez? Adibidez, pelikula bat ikusten zegoenean, ikusten genuen hola maukak txupatzen zituen, mihazten zituen, sartzen zuen kamiseta hoa, busti belai egin bukatu arte, gero, adibidez hori, kriston kasketak hartzen zituen, eta gaina amorruz betetakoak, eta ulertezinak zirenak, edozein momentutan. Bueno, eskolako jantokian jateari utzi zion, ikasturte osoan boikota egin zien, eta 20 sartitxo bat jaten zuen egunero, ez zuen jaten, etxean ere jateari utzi zion, oso gutxi jaten zuen. Neskekin soilik jolasten zuen, ez zuen nahi mutilekin jolastu, ordura arte zituen lagunak eta ez zitzaion inporta. Hortik aurrea hasi zen mozten gauza guzti horiek. Etxetik kanpo komun publiko batetara juten ginenean, hangertzen zen, behiratzen, marrazkitxoek, eta berehala identifikatzen zuen soinekoa zuen irudia, eta antxe sartu hartzun, Aitarekin juten bazen, da aitak ez eten bazion bestea, malbeak ezin zuen bestea sartu, antxe geratzen zen, sartu hartzula neskan komunean. Eta gero, neskenen ganako joera, gehiagizko joera horrek eskatzen hasi gintuen. Eta ja, alarmak piztu zituena izan zen, aita baztertzen hasi zala, eta aitona baztertzen hasi zen, berak esaten zigulako mutila zela. Eta gero, anaiarekin ere hasi zen, eta ni ja hor, esan, hemen zerbait gertatzen ari da, enteratzen ari ez naizena, eta abezer da. Hortxe ikasturtea bukatzen da, eta oporreta juten geha, Valentzira. Eta hango beroaldiekin eta pixkate izututa, hilia moztutzen diegu ume guzti 3, eta bainati motxa. Ez da, gehiagik kejatzen. Eta Valentzira juten geha, eta bere hile motxotxakin, eta bere soineko luzeekin, beramaten dugu, aletik, bera alaxe patentzalako, gonekin, soinekoekin. Eta jada azten gara, bertakoen begirada txusiak sentitzen,
komentarioak, txutxumutxuak, deseroso sentitzen hasten gara, ez? Nabaritzen dugu behinetenganako begirada itxusiak jasotzen ari ginela, eta bueno, momentu jakin batean alaba zaharrenak esaten du negar batean ezin duela gehiago, mesedez gentzeko soinekoa beinatik, gentzeko, behintzat oporretan, eta gero ingo genuela zoz, ez, aurrerago. Eta bueno, da hoxe, hori bueltatzen gera lehenago, deseroso gaudelako, bueltatzen gera oporretatik, eta jada, bueno, ikasturtea berriarekin batera hitz egiten hasten da, bai. Eta orduan aldarrikatzen hasten da egunera bera neska dela. Galetzen dit, ez? Ama, ni neska naiz? Galetu dite, ni neska naiz. Eta, bueno, maitia, zu izango zara, zu sentitzen duzuna, eta guk errespetatu ingo dugu, zu ze sentitzen zara. Eta isiligatzen zan, eta buru makur. Eta horrela egunero, ez? Eta nik esaten nion bere izango zala edo sentitzen zuen edo zena, baina jarraitzen nuen mutiltzat ikuste. Vale? Gero hau kontutan izan, porque gero aurrerago ulertuko duzu ezagatik. Bueno, moskeoa oso handia da, dezin egona oso handia da, ez dakizu ulertzen zagartatzen ari den, eta pediatraren gana goaz, Amaia da gure peinatin pediatra, ez dugu esalenago, baina, eta, bueno, pediatran goaz, uste dut errepsio batetan, eta gure zalantzak aipatzen dizkiogu, eta lehen aldiz, Amaiak ezagutzen du baina txiki-txikitatik, eta bere ibilbidea ikusita, esaten dit. Badirudi hau ez dala jolas bat, ez? Eta gaina, lehengo egunean, egunkarian ikusi nuen sortu berri dela elkarte bat, transexualitatea egoeran dauden umen familiak eta biltzen dituena, Krisaliz. Ke? Eta, ni ez nokan, ni nengoen beste mundu batean, ez nuen honen berririk, eta Amaiak eman zidan Krisaliz elkarteko webunearen bidea, eta hortxe sartu nintzen saltxeatzea. Baina ez dakit zergatik momentu horretan ez dio garrantzia handiegirik ematen. Segirat segurazki ez nagolako prest, edo nire buru ez dagolako prest hori onartzeko. Bueno, hor dago ideia, irakurri dudan, ikusi dana hor dagona. Eta aste horietan, nolabait iristen zait lagun baten bitartez hitzaldi bat. Elbide elektronikora lagun batek bidaltzen dit hitzaldi bat eta esaten dit Edurne, entzun behar duzu hitzaldi hori. Hartu lasai utzi umeak lagun batzuekin, hartu lasai eta entzun. Eta ze bat azuk entzun, zer ez da esango diaz. Eta lasiten dut juten ez etxera, eta bideo hartan Krisaliziko lehendakaria den Engiru Maiorrek egiten du hitzaldi motx bat, eta gero transexualitate goran dagoen guraso batzuk ematen dute beraien testigantza. Bueno, eta nik ikusten dut ura, eta begiak batean zabaldu egiten zaizkit, ez? Bertan saltzen diren gauzak, etxean bizitakoak berdinak direlako, ez? Haien azkenan ume guzti hauek patroi berdina eramaten dute, eta bueno, bideo horri ikusi, negarrez, ordu eta erdiko bideoa da, eta negarrez, bapatean estanda egitzidan, konturatu nintzen zer neukan etxean, eta, bueno, laguna bikotekidea etorri zen, esan nion, bueno, hau ikusi behar duzu, gure galderei erantzun guztiak bideo horretan daude, zik ikusi. Bueno, nire bikoteak ikusi zuen horrengo egunean, eta ni bitartean ja, barneratze lan hori hasi nuen prozesu hori. Prozesu hori gogorra da, nolabait, gauza asko batean erortzen zaizkizulako, eta berriro ereki behar duzu, bueno, zure izaera asko aldatzen du, ez? Estereotipo asko da uzkagulako denak, bai ala bai, eta, bueno, gogorra da. Hurrengo gunean beinatek galdera botatzen dit, egunero botatzen dit galder berdina. Ama, ni neska naiz. Eta ez, orduan konturatzen naiz ez dela zalantzak dituelako, baizik eta nahi duelako nik ikustea neska bezala. Hori gero, orduan konturatzen naiz. Eta orduan erantzuten dio lehen aldiz, baietz, zakila duen neska dela, eta bera bezalako ume asko dagoela. Bueno, bere emozionatu egiten naiz. Porque bere erantzuna izan zen,
ezin dizuet azaldu. Bere barne poza izan zen izugarria, eta horrek ziurtatu zidan eunetik eun, jomugan, aurkitu genuela hainbeste zalantzen zea, ez? Hori izala berak nahi zuena, ez? Nik onartzea berazen neska hori. Hoxe, egoten gara, aste batzu pasatzen dira, barne lanketa hori egiten, eraldaketa hori egiten, aste batzu negar batean, bai bikotekidea eta bai nik, hori mugitzen zaituelako asko gogorra da, edo ez dakit gogorra den editza, edo ez dakitza gertatzen da, nor? Emozio asko biltzen dira, beldurrak etortzen zaizkizu, ni transexual hitza oso kasillero ilunean gordetan neukalako, lotzen nuen prostituzioarekin, bazterkeriarekin, orduan, alaba batek hori esatea, onartzea nire alaba transexuala da, beldurra asko etortzen zaizkizu, ez? Prozesu horretan, Krisaliseko kideekin hainbat aurrez aurreko izaten ditugu, eta jakiteak beste familia batzuk bizitzen ari direna gauza bera da, lasaitu iten gaitu, eta pausuak eman ahala, behin gu onartuta, gero seme alabei esan genien, karo. Izue, aurkikuntza hau egin dugu, baina neska dela, pipilina duen neska. Eta beraien erantzuna da, kontxo, karo, gu bagenekien, izkiz genekien ze hitz jarri, baina orain ulertzen dugu. Eta desde minuto zero, jazta, neska hasi ginen danak, baina neska betzela tratatzen etxean. Orduan, esan dut, hortikan aurrera gizarte eraldatze badator, bainatek oraindikan 4 urte ditu, egin berriak. Eta gizarte eratze prozesu bat hasten da, familiari izan barri duzu, aitona monei, izebei, erratu egin garela, uste genuela mutilaz genuela baina ez, neska dela, ulertarazu barri duzu familiari, eskolan protokolo bat martxan jartzen da. Horrazten da prozesu bat, gizarteratze prozesu bat oso kaineroa dela, aurpegia eman behar duzu leku askotan, eta denek ez dute berri jasotzen. Naiz eta suerta izan dugun eta oso harrera polita izan dugun leku guztietan, bai familian eta inguruan ere bai. Eta gainera, pausuak emanara, ikusten ari gara, beinaten iztaera aldatzen hasten dela, jaten hasten da eskolan, lasaitzen hasten da, lehen zituen antxietate momentu horiek ere desagertu egiten dira, konten dago, pozik dago, hor goian denbora guztian, ez? Eta importanteena da, ez ditela galdetzen berriro ere, neska edo mutilaren. Azkeneko aldiz izan zen hori esan niola, eta berriro ere ez dit inoiz galdetu. Ez dit zalantzan ikusi eta orduan ez du berak ere berriro ere galdetzeko behar hori sentitu. Eta orain oso pozik bizi da, 5 urte bete berri ditu. Krisaliseko familiok erabaki dugu ume hauen bidelagun izatea. Gainontzeko ume guztiak bezala pozik azteko, irrifartxu azteko, haurtzaroa ez galtzeko, eta suizidioaren itzal hori baztertzeko, ez? Hor dagoelako. Guk ez dakagu beldurrik orain. Ez dakagu beldurrik ikusten dugulako generazio datorrela ez dakate inongo arazorik. Behin onartuta daudenean ez dakate inongo arazorik, inongo zalantzarik, ez da ume batek ere ez du atzera egin, ez da ume batek ere. 500 familiak estatu osoan, inorrek ez du bueltarik eman atzera egin, ezik datu horiek, 2012 horiek guztiz desfasatuak daude. Eta, guk eskatzen duguna da, gizarte osoa ere bidelagun izatea, honetan. Ez da familien kontua bakarrik, gizarte osoaren laguntza behar dugu, bide hau egiteko, eta hoxe, eskerrak eman ezkizuen denei. Eta ontsi jarriko dizut bideo txiki bat, Krisalis elkarteak ondela 2 urte gabonetako spota, 30 segundu dira, minutu bat. Eta ja honekin bukatuko nuke, eta nahi bauzue galderak, eta... Mamá, yo siempre he sido una niña.
¿Pero no ves que soy una niña? Soy una niña princesa. Mamá, yo soy una niña. Soy un nene. Yo soy un niño y si me dice que soy una niña, soy un niño. Mamá, que no me pongas coleta, que soy un chico. Escúchale. Yo soy un niño. Soy una niña. Siempre he sido un niño. Yo soy una niña. Soy un niño muy guapo. Yo soy una niña. Voy a crecer como una niña, no como un chico. Una niña. Soy un niño. Soy una niña. Escábame de Sant Josué. Mare, no busques a cognar. Soy una chiqueta, no me ya que more. Soy una niña. Escúchame, soy una niña. Siempre he sido un niño y soy muy feliz. Está clarísimo que soy una niña. Desde siempre he sido una niña, pero ahora soy una niña súper feliz. Soy un niño muy guapo y muy feliz. Papá, mamá, ahora sí soy yo. Bueno, eskerrak utzi dugula emozioa azkenerako, zeren, bueno, uste dut unkituta geratu garela, mila esker baita oso unkigarria izan da, oso interesgarria, eta, bueno, galderekin hasi baino lehen bakarrik reflexio motx bat. Oso suerte handia izan duzula Amaiarekin, Amaia pediatra izatearekin. Gure kasuan, Uharten, bueno, Mikele ja esan dizuet nire pazientea da. Agertu den lehendabiziko bideoan nire paziente da, eta nik banekien bere transexualitatearen egoera edo ezagutzen nuen, zeren bere aita baita nire pazientea da. Eta bera, nire esku pasatu baino lehen, nire ardura pasatu baino lehen, 10 urtekin edo, bere aitak esan zigun, bere pediatrari, oso jatorra dela pediatra Marian, eta baita niri, aizue, krisalizen izanen dugu bilera bat orduan, justo alrebez izan zen. Aitak ezagutarazi zigun guri, hori, krisalizen, existentziaz, eta hori, eta joan ginen aran, hori, gonbidatu zigun mintzaldi batera, eta joan ginen ara, eta bueno, ez zuri bezala, ziren gu ez zen gure alaba, gu profesional begikin edo begiratzen genuen, baina baita aurkikuntza handia izan zen, deskubrimiento oso polita, eta bueno, niri orain ja Mikel edan ere pazientea, eta bueno, badakit oso ondo, nondik nora joan behar dudan. Eta zalantzak dudanean, Mikelen gana joten naiz, joan den aste artean, aurkeztu nituen irudiapositiba oso horiek ekarri ditudan nik nire irudiapositiba. Mikel, importaz bazaizu etorri eta ber, zer duitzen zaizu, eta esan zidan, Maite, oso polita, eta bezarkatu zidan, eta zaidan, mila esker Maite, mila esker, bera militantzia oso dauka gaian, eta hoxe. Bueno, pues hori. Ja, saiatu gara, perspektiba ezberdinetatik gaia jorratzen, garatzen, eta orain da, pues, galderaren momentua edo. Espero dugu zuek ez dakit, edo zalantzak, edo ziurtasunak, hausnarketak, zer duzuen, zuen buruan, orain barruan. Mila esker, hausartxagatik. Mikro, uste dut Lorea joan dela eskuzko mikro, agian entzunen dugu.
Sufritzen, nola. Hora guztian. Pues ez dakit, grabatu gabe geldituko da. Mil esker zure esfortzuagatik. A ber, bueno, ez dakite, nik bideo horren ostean estanda egiten dit barrenak. Egia da, aurreko hilabetetatik jada, umea gaizki ikusita, eta Krisalisen webunean eta sartuta, pixkanaka azten zarela argitxo txiki horiek piztutzen, ez? Aukera horiek, ez? Baina benetan estanda egin nuen hitzaldi horren ostean. Barrenak orduntxe, begiak orduntxe zabaldu nituen. Eta momentu horretatik aurrea, hurrengo egunean beinatek galdetu zidanean amani neska naiz, jada neskatzat onartu nuen eta tratatu nuen. Berehala, tata, izan zen, bai. Eta beinat izena, begira, ez du aldatu nahi, izugarri maitu du bere izena. Aukera eman genion, azaldu genion, begira, beinat aldaera maskulinotzat hartuta dago. Hori ere landu beharko litzake ez, hori beste alor bada. Eta neskaren aldaera, izendegi, Euskaltzaindiaren izendegian bat erantziz, bilakatzen da beinate, izango litzateke izaera femeninoa da. Horrela dauka Euskaltzaindiak onartu. Aukera eman genion eta ezezko borobide bat jaso genuen, hilabete batzuetara berriro galdetu genion, eta ez da ere. Bera esaten du neska dela eta beinatu dela. Nik uste dut dela ez duelako gizartearen presioa jaso. Eta duan ez da konstiente ez du jaso, eta bera azten ari da, den biztelakoa, errespetatu izaten ari da, baitu ere familian, eskolan, gizartean, herrian. Orduan presio hori ez izateak asko egiten du, ez? Nik pentsatu nahi dut hori dela. Agian hemendik 2-4 urtetara alderantziz esango digu aldatu nahi duela, ez? Pues bueno, guk esan dugu, bide lagun izango gaitu. Bereak eratuko ditu erabakiak. Esakit erantzun dizut, ez? Bai, nik ere komentatzea, egia da Katalingune zerbitzu publikoa sortu zenetik edo ireki genuenetik, gero eta jende gehiago hurbiltzen ari dela, egia da transexualitate identitateen mendea dela 21. mendea, eta bai, zorionez, Krisales Euskal Herrian dauden txikiek, Edunek eta Amaiak esan duten bezala, bide lagun asko dituzte, badituzte familiak oso garrantzitsua dela, ez? Azkenean txikia garenean familia da gure ingururik garrantzitsuena eta babestuak egon behar dugu hor, ez? Gero medikuntzatik ere, gero eta gauza gehiago egiten dira, ez? Hezkuntzan ere, protokoloarekin oso neurri politak hartu dira. Baina egia da ere, badaudela aurre edo gazte edo heldu batzuk ez dutela suerte hori izan, ez? Ez direla onartuak izan, ez familian, ez gizartean, eta oso matxakatuta etortzen dira gure gana, ez? Baina, egia da ere, gero eta onespen handiagoa nabaritzen ari dugula gizartean, ez? Orokorrean, adibidez, duela hilabete eskas bat manifestazio bat ditu genuen 28 jota plataformatik eta hor bildu ginen 2000 lagun baino gehiago, ez? Nolabait aniztasun hau aldarrikatzeko, eta nik uste dut momentu klabean gaudela gizarteratzeko eta benetan aldaketa hau sumatzeko. Egia da ere, nik esan nahi nuen, bizpahiru gauzatxo naiz asko luzatuko. Baina lehen Amaia komentatu du, ez? Nola osasun gintzatik ere asko dugun egiteko, ez? Gai hauen inguruan. Eta nik bat oso garrantzitsua aipatuko nuke, eta da etortzen, zuen gana, ez? Profesionalen gana hurbiltzen diren pertsonak sentitzen duten sexuan tratatzea eta nahi duten izenarekin izendatzea. Ze hori asko egiten du benetan, pila bat. Osea, ez? Azkenean, Edurnek esan du, ez? Beinat mutiltzat ikusten zutenean, naiz eta jantzi berak nahi zuen bezala, naiz eta jolastu nahi zuenarekin ez egoen guztiz eroso, ez? Eta ja, neskatzat tratatua izan denean benetan eroso sentitu da eta bera den modukoa dela, ez? Eta gero beste gauza bat ere askotan esaten dela, ez? Txiki hauek hartzen dituztela bere beste sexuko gauzarik
Edurnek esan du ez, jantzirik ponpoxonak edo gauza arroxenak edo nik uste dut azkenean txikiek jokuaren bidez gauza asko adierazten dituzte, ez? Eta beraientzat joku bat da hartzea azkenean ukatzen zaion hori, ez? Gizarteak ukatzen dion hori justo hartzen du eta erreibindikatzen du bere horretan, ez? Baina gero ere haunditzen garen einean, eta Maitek esan diezakeguke Mikeleren kasuan, nolabait lasaitzen dira eta benetan hasten dira neutro janzten edo, bakoitzak aukeratzen bere bidea, ez horren femeninoa edo ez horren maskulinoa, ez horren markatua, ez? Azkenean, onartuak sentitzen direnean edo onartuak sentitzen garenean, hasten gara benetan gu garen hori garatzen eta nahi duguna hartzen momentu batean minigona bat, momentu batean txandal bat, momentu batean ilusioa, momentu batean ilemotza, baina benetan onartuak sentitzen garenean, ez? Edo direnean. Hor. A ber, honen buruz ez dakit gauza asko, eta ikasten orain, eta oso interesantia da, atentzioa deitu ditena da, sexologak izan duna eta Edurnek izan duna orain, ez? Nik ikusi dut Beñatek izena ez du nahi aldatu. Izena porta, eta bere identitatea, neska edo mutila orain esan duena misto hori, ni nahi dut jakin, ze eragina duen gizarteak. Ikusila dago, behar sentitzen diala persona bezala. Ez neska, ez mutila. Eta kae pertsona eta arazo gehiena sortzen da agian esan behar dela ni neska naiz, edo mutila naiz, edo izena eman behar diona beak ze sentitzen duena. Nosan sexologak, danok desberdin dela, genitalak, bakoitza bere desberdintasuna dakaula. Nik ikusten dut, zergatik ez dugu onartzen, gizartea zergatik ez du onartzen neutro hori, zergatik adierazi behar dugu neskagean edo mutilagean, gizarte aurrean, eta zergatik ez da onartzen neutro hori, ze beak izena ez duen bezala aldatu behar, iritseko da momento bat gizartien eraginagatikan aldatu behar dula baitare bere karakter horiek. Eta ia sartzen bide batean tratamentu hormonalak eta gorputzen aldaketa horiek, eta beharrezkoa sentitzen du beak gorputzen aldaketa hori beagatikan ez duelako onartzen, eta ja hor sartzen gara lehen esan desuna errua edo naturalesen errua dala ez, edo gizarteak eragina duen ondoriogatikan aldaketa horren bila joaten dira. Hori nahi nuke pixka esplikatzea sexologak, eta Edurnek nola ikusten du momentu hortan Beñatek zer beharra sentituko du aldatzea, edo onartuko du beha den bezala izatea, eta gizarteko onartzen badu segitzea horrela. Erikari emango diotitzak bi sexuen arteko, azalpenak emateko, bera baita sexologoa, baina nik ama bezala eta krisaliseko partaide bezala esan dezakedana da ume hauek direla lehenengo generazioa onartuak izaten ari direna. Orain arte ez dira onartuak sentitu, eta horrek ondorio batzuk utzi ditu. Eta ondorioetako horietako bat da bere gorputzarekin deseroso sentitzea, eta orduan prozesu mediko batzuk behar izatea. Ez dakigu ume hauek, 4, 5, 6 urteko ume hauek, 11, 12, 13, 14 urte dituztenean, bereien gorputzak edo karaktere sekundario horiek moldatu nahiko dituzten ala ez. Hori airean dago. Desde luego hori erabakitzen badute, beti ere,
eta esaten ari naiz, bide lagun izango gaituztela. Bai gauza bat erabaki, edo bai bestea erabaki. Ikusiko dugu hemendik 10 urtetara beinatek zer erabakitzen duen. Agian, eta egia esan da, ama bezala, nik nahiko nukena da, prozesu mediko horietan ez hartzea, ez? Ondorioak ere ez dakizkigulako, oraindikan, prozesu hauek berriak direlako, eta beldur pixka bat ere ematen duelako horrek, ez? Baina, bueno, erabakitzen baldin badu, eta beraz, zoriontsu izan behar badu, eraldaketa horiek egiten, aurrera, ondoan izango gaitu. Bai, nire erantzuna antzekoa da, lehen neutroa erabildu danean uste dut izan dela gehiago arropa, Osea, justo izan dut, hori ez, txikitan hartzen dutela igual arroxena edo pomposena, eta gero nolabait lasaitzen dira, edo ez dute, femeninotasun hori aldarrikatu behar, nolabait onartuak sentitzen direlako, eta arropa neutroak edo norberak erabakitzen duela. Eta, ni sexologa naiz, baina ez naiz transexualitate egoeran dagoen pertsona bat, orduan, zerk eramaten du pertsona transexual bati bere gorputza aldatzera? Euskal hori pertsona haiei galdetu beharko genieke, ez? Nik bai uste dudala gizarteak eragin handia duela, helduko denik momenturen bat non ez dugun gure gorputza aldatu behar, zeinek daki, ez? Euskalo, ojala ere, ez? Nik esango nuke. Baina, nik bai gonbitea luzatzen dizuet, orain justo sortu berri da transkolore, transexualitateak diren, o transexualak diren, o transexualitate egoeran dauden, ze, hitzekin ere kontu zibili bargara, ze bakoitzak modu batean sentitzen du, ez? Baina, trans pertsonak diren helduen elkarte bat sortu da, eta nik benetan gonbitea luzatu, gonbidatu horrelako lekuetara, eta beraien esperientzia entzunez, zergatik beraien aldaketa horiek ematen dituzte, edo ez. Zergatik egiten dugu besteok, zergatik ni gaur hilea luze dara horrela jantzita nabilen edo ez, gustatzen zait, gizarten eragina da, pixka bat denetarik ez, egon daiteke edo ez, baina azkenean benetan garrantzitsuena da onartua sentitzea, eta askotan, zoritxarrez, txikitatik ukatu badizute emakume edo gizon izatea, zakila aluarekin jaiota, eta behar baduzu, sentitzen baduzu, zure onespen horretan, eta zure gizarteak zaren gizon hori, horrelakoa zarela ikustarazteko beharrezkoa baduzu, ebakuntza bat egitea edo hormona batzuk hartzea, gizarten eragina da, zure erabakia da, hor dago ere ez, zalantzan diena. Zaila da. Bai, egunon, ni Arantzamea benaiz, Gurutzeta ospitaleko ginekologoa, eta, gustatuko litzaidake jakitea, nik, mundu guzti hau edo, bi partetatik edo ezagutzen dut, batetik guk ikusten ditugun pazienteak, baina ja paziente edo pertsona horiek ja operatzera datoz, ja oso argi daukate beraiek nahi dutena, eta bestalde batetik ezagutzen dute krisalis apur bat, nire alabaren gelan ere badagolako horrelako ume bat, eta egia esan oso ondo onartuta dago, eta dena oso modu naturalean egiten da guztia, baina nire duda da, hori, behin 10, 11, 12 urtetik eta 18 urtera arteko pasu hori, ez dakite krisalisen horrelako adineko umeak dituzuen, ja gizarte mundura doazenean ume hauekin gehiago zabaltzen da beraien bizi ingurunea ere, eta nola daramaten prozesu hori. Orain esan dozu, ez dakizuela oso argi oraindik, nik ikusten dut nire alabaren adinean 6-7 urterekin beraientzat guztiz normala dela, guri ere hitzaldi asko eman dizkigute, asko hurbildu digute gaia eta modu oso naturalean daramagu. Baina hurrengo urte horietan, aber zer gertatzen den, 500 familia badaude egongo da baten bat igual adin horretan dagoena, ez dakit. Bai, noski daudela, nerabe familia asko daude, eta gaia gizarteratu ala eta zabaldu ala gero eta nerabe gehiago hurbiltzen ari zaizkigu. Beti jakin izan duten nerabeak dira, ez? Hori, beti jakin izan dute zer diren, zer sentitu diren eta zer diren, baina ez dira atrebitu, ez dut aukera ikusi, ez? Eta orain nolabait boom hau dagoela eta gizarteratzen ari den momentu honetan atrebitu egiten dira. Eta sartzen ari diren azken familiak adin hortako umeekin datoz. Egia da, gero eta beranduago transito soziala egitea komplikatu egiten da. Gaina nerabe aroa ere komplikatua da, baita ere beraientzako galdurik daude, daude beste ezaugarri batzu daude, ez?
badaude kasuak non iristen diren elkartera oso goera larrian. Zestatuak izan direlako hankartean duten horrengatikan, ez? Eta orduan, pentsatzen dute, hankartean daukatena honek, ez badituzten izaten ni naizena, kendu egingo dut. Eta orduan badaude egoera estremo batzuk, eta ume horiek asko sufrituta etortzen dira, asko. Beste asko, ez? Beste asko etortzen dira, familiakin bidelagun, eta ez dira, hemen denetatik handaukagu. Gero, hemen egiten den gizarte prozesu honetan, gizarteratze honetan, oso garrantzitsua da Nafar gobernuak onartu berri duen protokolo bat, hezkuntzako departamentuak onartu duena, eta ikasle horren institutuan edo eskolan, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza edo dena delakoan, interbentzio bat egiten da. Formakuntza bat ematen zaie bertako irakasleei, gurasoei, eta behar denean, txiki-txikiak direnean ez da beharrezkoa izaten normalean, eta ja nerabearoan edo ontsixeko eskorregauk direnean, beharrezkoa izaten da ere ikaskideekin eta lan bat egitea. Realitatea hau ezagutarazteko eta ezagutzaren bitartez ulermena etor daitekelako, ez? Hori da pixka bat bidea, informazioa eman, eta gauza berria dalako, entre comillas, beti gertatu izan da, noski, baina orain ari da gizarteratzen, ez? Bai, nik ere komentatu nahiko nuke guk katxalingunen kasu asko ditugu, gero eta gehiago hurbiltzen ari dira, eta egia da alde handia dagoela familien onarpena dutenen artean eta ez dutenen artean. Alde handia, oso handia. Suizidio egoeran edo saiakeran egon diren aurrak ere, gazteak ere izan ditugu, eta oso latza da, beraz, nik uste dut familien partetik ere lan handia dugula, ez, gizarteratzeko edurnek esaten duen bezala. Eta gero nik uste dut adibide argi bat dela Mikele, Mikelek transitoa egin zuen ja duela 5-6 urte, eta bera bizi den herrian oso onartua dago, nik herri horretan lan egin izan dut ezitzaile bezala gaztelekuan, eta gazteek miresten dute pila bat, maitatu ere baina mirestu ere, berak indarra handia daukalako, eta ez da inor berarekin sartzen, benetan baina inor, eta aldarrikatzen dute ere, Mikele zakiarekan jaio zen baina neska da, eta harro daude benetan, eta eramaten dute kanpora, ze joaten dira beste herri bateko institutora, eta eramaten dute, eta onartzen dute, eta benetan ikustu dut, bera oso aldundua dagoela, baina inguruak, bera maitagarria da, baina ikustu dut ere, inguruak ere, onartu duenez, bera ere aldundu da nolabait, eta mundura ateratzen da, bideoan esan duen bezala, neskat naiz, azakia daukat, eta zer, azkenan horrelakoa naiz, eta benetan gero, eta onarpen gehiago ematen ari da. Baina hori, familiena oso garrantzitsua da. Berriz esanen dut, nire pazienteak direla. Galderaren, bai. Edo hausnarketa, nahi duzuna. Ez que lan egiten dugu behola. Hori, interesgarria iruditu zitzaidan ikusi nuenean ratu gozala jardunaldi kliniko batzuetan edo. Naiz eta uste dudan, ez dana, ni familia medikoa naiz, eta uste dut bai bide lagun izan bar garela, pertsona guztiekin bezala, ez? Baina batzutan medikuntzatik daukagu arriskua pizka bat gauzak lideratzeko edo, eta badaude unitate berezitu bat sortu direnak, eta neurri batean aurrera pauso izan daitekenak, baina pizkat tentu zibiltzeko nik Osakidetzak eta Eusko Jaurlaritza Osakidetza eta beste elkarte batzuekin atera duen gida irakurri dut, eta uste dut kontra esanetan ez sartzen dela aldiro, diagnostikoa hitz egiten duelako, fokalizatzen duelako identifikazio hori pertsonan kanpoan, ez pertsonak berak adieraztea bere identitatea, eta uste dut hausnartu behar dugula guk egiten dugun lana, nola dugun, genero unitate horiek uste dut oraindik ere pizkat igual gauza batzuk replanteatu behar dila oraindik,
eta uste garrantzitsuena dela jakitea nora bideratu, elkarte, sexologa, edo gobernuek eskaintzen dituzten olako zerbitzuak, edo hori guraso edo pertsona horien gana, eta pixkat, sin más, hori izan. Bai, mila esker. Nik esatea ere, Nafarroan ere gida bat osatzen ari garela, eta espezialista askoren artean egiten ari gara, ez? Azkenan alderdi guztiak oso garrantzitsuak direlako. Eta gero ere, komentatu nahi zuen, duela bete bat edo, Katxalingunetik egin genuela hitzaldi bat transit da Bartzelonan sortu zen modu alegalean edo persona transexualei arreta emateko unitatea. Eta modu alegalean, ginekologa batek Rosal Miralek hartu zuen nolabaiteko ausardia eta bere konsultamera ginekologa da eta hasi zen zita edo ematen, ez? Eta gero eta demanda gehiago zuten, psikologak sartu ziren lanen eta bar. Eta gaur egun Kataluniako, la Generalitat, ez? Hartu du transit modelo bezala. Eta utik, kasu honetan, hori, zakin nola ditu dion euskaraz, baina, hemen unati dena ez, hangoa, birmoldatu behar izan dute transiteko, egoerara, ez, nolabait, eta azkenean transitek egiten duena da, pertsonan fokalizatu gaia, ez, eta azkenean pertsonak esaten duena, onartu, entzun, errespetatu, eta ikusi zein den behar duen, arreta. Eta diagnostikotik haratago joaten dira, ez? Azkenean ez dute, identitatea ez da diagnostikatzen, identitatea sentitzen da, jakiten da eta adierazten da, ez? Eta bideoa YouTubeen lotuta dago, igual Maite zuri bidaliko dizut, eta zuek hemendik birbideratu ze benetan beste ikuspuntu bat da, ez? Eta nik uste dut osasungintzatik ere beste ikuspuntuaz jabetzea garrantzitsua dela ere. Eta esatea, Nafar gobernuak badirudi aurrera pausoak emango dituela zentzu honetan, eta bide horretan arituko garela hemendik gutxira, beraz nire partetik oso pozik. Bueno, Edurne berriz zure kontra, baina ez nukena izanen autobusa pasatzera utzi. Burutazio soziologiko bat, kurioso da izenekin atzera begira eta hola, euskeraz generoa ez dugu hitzetan bereizten, eta ni behin batean topatu nun, ezagutu berri nun lagun bat, eta aurkeztu zian semea, 25 urteko mutil bizardun bat, eta nola duzu izena? Naia. Naia, aizen duan lehen da biziko aldiz. Bueno, hildora, kanpaina ikaragarria izan zen. Ni bulebartikan paseon, autobus geltokian eta hola, eta motilak dotken. Eta gero autobusena, eta autobusen kontrakoak, eta izan du alda lehen bat eta gerokoa kanpaina ondotikan, eta pixka bat hortaz, kriston eskamila sortu duelako, ze WhatsAppen autobus mota bat agertu dire. Arteo iroietakoak agertu ezkeroztikan. Mila esker, kutsu. Badago galdera bat handik, Maitari? Bitartean gauzatxo bat, ez izu dela erantzun. Krisalis Euskal Herriatik abiatutako kanpaina, helburua Krisalis estatu mailakoa eta Euskal Herriakoen helburu nagusia da gure seme-alaben errealitatea ezagutaraztea. Orduan Krisalis Euskal Herrian bururatu zitzaigun irudiaren bitartez ikustaraztea eta horrelako kanpaina pomposo bat, potente bat egitea. Autobusarena geroko bat izan da, ez dira horretan sartu, ez dugu konfrontazioan sartu nahi, inorekin, eta igulako interesatzen, eta gaina ulertzen dugulako kanpaina horiek abiarazten dituzten pertsonek egiten dutela ezagutzarik ez dutelako. Porque ideologietara eraman dute gaia, ez? Eta nik uste dute hau ere aldatu ingo dela. Beraiek ere ez dituzte ezagutu gure seme-alabak. Gonbidatuko nituzke hitzaldi hauek entzutera etortzea, gure testigantzak entzutera. Eta segurazki testigantza horiekin eta gure seme-alaben bizipenak entzuten pixka bat aldatuko luketen ideologia atzerakoi hori, ez? Nolabait esatearren. Kaixo.
Alde batetikan lehenik eta behin zoriondu horrelako gai batek hartzeagatikan, horrelako gune batera, eta ados nago nik ere protokolo irakurritan nuen, eta, transexualitate egoeran edo sentitzen diren pertsonen horren beharrak entzuteaz gain, diagnostiko hori behaien hitzetan jarri berrean, kanpokoen hitz horietan, jartzen da oraindikan. Orduan ni pertsonalki osasun munduko langilea izanik, galdetu nahi nizun Edurne, ea zein izan den, ez zuen esperientzia baina kontatu dezue, pediatrarekin eta zorte izan zen utela, baina ea zein den orokorrean daukazuen sentimendua osasun munduarekiko, edo arlo honekiko, eta ea ze behar identifikatzen dituzuen, edo nola gustatuko litzaizukeen hartatze hori izatea, adibidez. Alor guztietan bezala, gai hau berria da eta horrela jakinarazten ari digute hainbat alorretako profesionalek, bai hezkuntza mailakoek, gure hitzaldietara irakasle izugarri pilo bat etortzen dira, interesa dutelako, ez? Eta osasungintzaren arlotik, pentsatzen dut, zuek ikusita interesatuak etorri zaretela, baina lan asko egin beharra dago, oraindik patologi jantea dalako, oraindikan asunto hau, oraindikan disforia hitz egiten ari direlako, baina, pixkanaka aldatzen ari da. Erikak aipatu du eta hemen aurrera pauso handiak ematen ari dira Nafarroan. Hezkuntza departamentua aurretik junda, baina badator ere aldaketa osasun alorrean. Unitate generoa aldatu egingo da. Badago osatuta mahai bat non bai departamentu, hezkuntza departamentua, osasungintza departamentua, Krisaliz, helduen elkartea, hainbat eragile lantzen ari den gia bat, ekainerako aurre ikusten da publikatuko dela, eta inobatzailea izango da, berritzailea izango da. Desportarotik jantea, ez zait ez da ateratzen izena, porque oso zaila da. Gaina nire kasuan adibidez gu bainat ez dugu eraman inongo unitatera, ez duelako behar. Nire alabak ez du behar, nire alabak behar du onartua izatea, entzutea izatea, eta den bezalakoa azten, ustea, pakean. Ez du behar inongo psikiatrik zer diagnostikatzea. Beste gauza bada, ez estatuak izen diren ume horiek edo pertsona horiek eragin dizkien kalteak tratatzeko psikologo baten edo psikiatra baten laguntza behar izatea. Hori ja beste kontua da. Baina, dakit erantzun dizudan. Ja agian, azkena edo bukatuko dugu? Bale, ematen du... bai, badago beste bat? Azkena, bai, ez nuen ikusten. Kaixo, egunon, mila esker hemen urteatik. Kontrolatu naizez jakina naizen gai hauetan, oso. Eta ni beste zalantza batzukin nator, eta zen, nola bere izten dut, transexualitatea ulertzen nuen ebai, biologikoki, ambiguedadea sexuala zutenet. Eta kontrolatu naizez ez. Orduan, nire zalantza sortzen da, biologikoki ambiguedade hori duten horiek, nola identifikatzen dute bere burua. Eta noiz izango litzake adina tratatuak izateko. Zergatik esaten dut. Kontatzen diate kasu bat ospitalean gertatzen dana, eta erabakia hartzen dute medikuek etikoki ez dakit nola. Eta da, aur bat ambiguedadea daukana, eta esaten da, eta guain zer da, neska eta mutila, erabaki behar da. Eta orduan emango diogu identitate bat, edo barrabiak moztu, edo vagina eriki. Eta orduan, hori, ez dakiz esperientzia dagoen, ez dakit hortan ze esperientzia dagoen. Eta hori, beida, ez jakinia, ez dakit. Ikustu dut hori beste gai bat dela, horria bai dagoela gaixotasun bat, edo antiguedade bat edo, eta hor, lehen bai, hartzen zirela neurri oso zorrotzak, bai intervenzionistak, gaur egun hori gero eta gehiago ikusi da hori, denborarekin, hori momentuan igual, sexua asignatu gabe, denborarekin ikustea berak zer erabakitzen duen. Baina hori beste gai badan, uste dut hori transexualitatea, hori ez da transexualitatea, hori beste
beste gai bada, bai. Eta gero beste zalantzak ebaitia, ez da nahi itzein eta bueno, nik esautzen dut transexual bat. Eta paziente bezala izan nuen, Iker jaio zan, eta orain da Karol, ez? Jun behar izan zuen, bere herritik, eta Bartzelonan. Eta behakin faldu, eta hori, baina sekula ez dut galdetu eta beti kuriosidadea. Beraiek tratamendu medikoa jasotzen dutenean, nola afektatzen die bere sexualitateari. Hau da, penea edo pute zaienean, bere esperientzia zein da, orgasmoa izan dezakete, ez, onartzen dute beste mota ezkestakit. Hori, orduan, etortzen baldin badia gurasoak, aizu nire semeak tratamendua jasoko balu zertan datza eta ze efektu sekundario izan ditzazkeen. Bueno, hori oso gai zabala izan daiteke eta nik kontra galdera bat botako nuke eta da, orgasmoa bakarri genitale batzuekin lortzen aldugun, ez? Eta ze nolako sexu harremanak ditugun eta bar, eta bar, eta bar. Bakarrik hori, puntualizatzeko, ez? Eta hori, esan dugun azkenean, pertsona hauei galdetzea, ez? Guk komentatu dezakegu, zientifikokiz jakin dezakeguna edo uste duguna dakiguna. Baina, karo, gero bakoitzaren esperientziak, ez? Eta nolako sexu harremanak sortzen ditugun, nola bideratzen dugun gure plazerra, eta bar, hori ere, asko dago hor, hitz egiteko. Eta bakarrik komentatzea, hori, transexualitate egoeran dauden heldu askoren kasua, bai txikitan intersgenitaletate hori egon zitekeela, azkenan ebakuntza bat egiten da, sexua erabakitzen da, ez du pertsonak, ez? Pertsona jaio berria da, ez du berak erabakitzen, eta gero bai, heldutzerakoan, transexualitate egoeran hasten denean bere bizitzari buruz ikertzen, jakin izan dute txikitan ebakuntza egin zitzaiela. Horrelako kasurik egon badago. Mila esker. Bai, bukatu behar dugula, zeren kafea gure zain dago. Bueno, joan baino lehen... Barkatu. Segundo bat, barkatu, aztutan ekan. Ekarri ditut, hainbat material didaktikoa, krisalizet aterakakoa, liburuak, norbaitek interesa balu, bamen ditut, material didaktikoa erabiltzen da orain asko eskoletan, umeekin, aurrezkuntzan da lehen hezkuntzan, anistasuna eta lantzeko oso baliagarria. Eta liburu hau ere, irakurketa liburu polit bat, anistasuna ere lantzen duena, eta soilik anistasun sexuala. Orduan, norbaitek nahi izan ezkero, hurbildu eta salduko izkizuet. Liburukin jarraituz, jakin ezazue, harreran badaude zenbait liburu horiek doainik, zeren beste urteko OEko jardunaldietakoak direla. Oso interesgarriak dira. Eta, nahi baduzue, har dezazue harreran. Beste mandatu bat, sobretan baduzue akreditazio lortzeko mai inguru honetan izategatik orduan begira ezazue eta papertxo hori lehen da biziko mai ingurua dagokion papera sinatu eta sartu izanen den kutxa ate ondoan izanen den kutxan. Hirugarren aia da kafearena, oso interesgarria, baina kafeera joan baino lehen, benetan, mila esker, privilegio hutsa izan da zuekin konpartitzea, rato hau, mila esker zuen lana, zuen interesa, zuen esfuerzo, oso polita izan da dena, eta baita mila esker zuei, zuen arretagatik, etorri izateagatik, eta espero dugu gure helburua, gaia, ja badakigu zein den, eta helburua ikuspegi anitza izatea, eta ea lortu dugun pixka bat gutxienez. Mila esker benetan.